Kaixo, Iñaki, Apa, egunon. zelan gabiz? Ondo, egualdixe bizka txarra baina, bueno. Ja, odeitxue, Bai. altagaiako baino. Ba, eurixera gaina eta, bueno. Abar, Eskalatea esina jun gaur. Gaur familixia sotit tokaten gazta. ze pena, Bai, porque, ezin isati eskalatea juti ni batzutan nervioso pintxena. Abar, Baina, bueno, bai. Ni behar dut juti, behar dut. udori batetan zaga, ez batzaka joaten. Ba, oso. Da, bueno, urduri baino esa da, ez da, behar fisiologiko morun denitzako mendire juti o eskalata juti, eta sentiuti natura eta arrixe eskutan da, eta eskaladi. Ba. Beno, elkarrizketa hasi orduko atagada itzugakue Bai. eskalada. Bai, Okerrez banago emezortzi urtegaz hasi zinen. bai. Iztoixi, hasi nintzen eskaladako iztoixi bizkat. Kuriosure, zeni erramutan ibili nintzen urte asko, barai, arraun negustan atzulez, horrek, entrevistak eta arraun eta zu. Eta arraunin ebilen, 12 urtetik 17 arte arraunin ibili nintzen, eta ja, justo, seniorretan azten nintzen, trainerure sartzen nintzen, eta justo beste patroi bat du hauan, Inigo Larrinaga hori sondana, hori urte pilo eta erramutan, eta gero neuran anaxe pikixeak gatu bai, eta 3 patroi zen, eta trainero bateako 3 patroi asko zan. Eta nik izaten nahan, ni ez da izegien goten, nik pentsa nahan ez etxi segi. Baina, bueno, nik enegixen zehengo neban. Eta ondarruko jasetan, Zubizarrin, hor zubi bat, Zubizarrin ipini ben estruktura bat eskaladietxeko, psikoblok deitzen dana. Osa, ureta jausten, eskalatezu eta jausten basa uretasuz, panel bat ipintzen dabe. Eta laun batek, apunta, erramutan ebien laun batek, apunta, ez da izeta, esan, ostra, kuriosu, eta esan, apuntatea nu ba. Eta apuntan etxan, eta, bueno, kasualidades gaina irabazi noan, inoiz ez noan eskalata, inoiz eskalata irabazi noan, eta baina zentzazin eta akorda dena, ureta jauzin itxan, ja, kriston, hemen besapitan kriston minaz, ureta jauzin itxan, eta urtena nire uretatik esanan, hau neure kirolara, tío. Osea, de repente, izan zan, maite mindu itxan osoik, hasieratik, izan zan fletxaza bat emoren. Da justo, orduan entrenadori eguan trainerun, gotzun arrasate, urte nitxan eskiaretatik eta batuztan eta, Iñaki, ondo, eta nik, bai, ondo. Ze ona, Izan zango, justo, listo, eta hortik aurrea, ja izan zan, como, listo, osea, matxasun oso eskaladiai, eta hortxe hasi nitxan eskalaten. Bai, kuriosure, hola, zelan hasi nitxan. Ze normalin on gaztik eta on rokodromo geixataraz, osea, bastante modan ipiniran kirol bata, eta pixkat erreztasun geixagarre bai eskaladan azteko. Baina orduan ez eguan horremezta, ondarrun bai kirolde gixan eguan rokodromo bat, baina nik, ez noan eskaladi ezautzen, orduan izan zen, orduan txep egin eban, da listo, hortik aurrea gelditu benain. komenteu dozu eskalada hauetik agaunean ibili zinela. Zelan gogogatzen dituzu urteaiek? A ber, ondo, baina eske arraune kriston kirol sakrifikabe. Bai, eta ni, holan, fizikamente rekuerdu lan gogorra eta gatena, ni patroi nitxan, eta bateletan belauniko juten di patroik. Eta, igual, kristonotza, ondarrun, kristonotza, sakorra dena, 2-3 orduko entrenamentuk uretan, eta zenan, tio, super gorrara, baina, bueno, gero, zorionez, txapelketa, Bizkaiko txapelketa behirabazi gendu, eta Espainiko txapelketa batzuta junitxan kadeti ginala bebai, orduan, bueno, gogorra, baina, bueno, lagun asko esautu noan bebai arraunetan, eta, bueno, rekuerdo honakat, ezin jote esan txartu pasan ala, baina, bueno, trainerure jumin itxanin, zenan, hemen ja nire bidila honatxon gura, orduan justu etorri zan eskaladi, eta, listo. Baina, agaunak ere,
asko ebakutsiko zizun, ez? Bai, eske arraune da talde kirola, gexago. Orduan igual, bai, erakutziztan, taldin, ekipon bat eukitzeko, bakarrik ez da arraun lasak onak isati, egon bire konpenetrazioi bat, bai, eta alkar motiba bisa. Patroi basa, erramutan zuzela estropadan motiban bizue launak, eta da taldekaku. Eta adibidez, eskaladakure kontrasu, da, individuala. Zeure motivazio zeu bilatu bizu, eta zeuken bizu zeure bidi. Taldekakun, talde baten generalin ondo basuz, ondo zuz, baina eskaladi bizka diferentia. Gauza honak eta txarra daukan, bueno. Nolakoa da eskalada? Zegu ikusten ditugu eskalatzaileak igotzen, igo, aurmiagamaka bezala, baina zer sentitzen da, edo nolakoa da? Eske, bastante pertsonalara, baina, bueno, nik... eskaladi jende asko pentsatzen dau super arriskutsuetarala, eta jun gozazela arrireta, jausiko zazela, eta igual hilen gozazela, baina, ez da horren beste. Azkanin, eskaladan beste kirola askotan borun, seguruta, zuk zeure mate izala erutezu, eta, nik kirol eskaladi etxen dut, 80 metro arteko bidik ero, eta azkain hor seguro fijuk egoten dit, zeure mosketo ekipintzezuz, eta aiat ezagora, eta ez da arriskutsu jakitzen bazu. Nik eskaladia sentiuten dutena, da, ez da izelan esplika, da, libertadi. Adibidez, por ejemplo, ni beti xana pertsona bat eskolan eta oso despistau, nik suspendio neban ikastolan itxan oso makala, eta ez nitxan zentraten porque ez toztan interesaten, eskola gauza askorik ez tozten interesaten, eta nik inoizen eban sentiu neukan la kapasidade bat adibidez kontzentrateko. Eta adibidez eskaladan, sentiu ikasi neban zentzazio bat itxan zen hasi eta denbora bitxire, neukan kriston kapasidade kontzentrateko adibidez, eta, eskalatena zela, sozek gustaten mazta, eta zentraten bana, kriston kapasidade gate kontzentrateko adibidez. Eta hori ikasi nahan, 18 urtetik aurre. Ordura arte buru harin juten gazta. Bueno, inoiz eta anua. Ez, claro, ikasteko beti, eta ontxebe bai, beti azkanien, nire moztan eskaladi izan da, asko esautu dutela nore buru. Laun asko den jope bai, eta kapasidadik ez tozunak inoiz esautu behitxuaz, eta zorionez niri bastante ondo mongazta bai eskaladi hasiratik, baina bai, asko esautu dut, gorputze esautzezu asko, noiz hazen kantzata, noiz sentute hazen ondo, eta mentalki bai oso kirol gogorrara bai. Arraunin adibidez, mentalki gogorrara, porque esfuerzo fisiku asko aguantabizu. Erramutan zuz, eta berez movimientu, teknikamente oso gatxera, emoen dago erramutan etxi palo bat egiten etxirela, baina teknikamente ikasteko kriston gatxera, nik baino bibidarro inoan erramutan, eta da oso gatxe. Baina eskaladan da, zentzazine igual bide bat etxezu ezta, eta esaz super nekatute. Eta adibidez, ez dakizu gozan zer dagazun eta esan bizu. Horti jungona, kantzatana, ordune buruazten gatzu milioi bat galdera etxen, eta horrei dudai eta aurre mitzazu, eta hor sentidunik asko ikasirot. Bastante, venga, beti aurrea jonbierde, ez da, nik asko ikasiroten kirol bat izan da. Esaten du, abez, jakez, lepoan haitu eta segida huega. Horantxe, bai. Hemen kasun segi paetan gora. Ebizela, bai. Eskaladan modalitate bat baino bezahu dau. Zurie aitza da, agoka da. Ni urte askotan txapelketetan parte hartu dut. Ni hasi nitxan eskaladan,
ilegitxe, bi o hiru hilabete eta ja txapelketa herrikoi batzutan parte hartu neban bai, hementxe Gasteizen etxe zan gaina justo, porque Gasteizen ga. Eta gero horretxik txapelketa egin, eta gero Euskal Herriko txapelketetan parte hartzen hasi nintzen, eta bastante emaitza hona eukin noan, zorionez, eta gero Espainikuta bai, jo nintzen. Así que beti eritxuaz paralelun aitza eta txapelketak. Bisak uste izan gazta, txapelketak eta arrexin eskalatik. Hemen egin duzu, Zeleron behatzi. Behatzia, bai. Hori ja, bueno, bastante, berez bastante, ja, nivel desentera, nivel desentera. Eta nola izan da, ogaino, ailegatzi, edo espero zenun. Espero bai, porque neuk zeuk aukeratzen zu, ze bide probatu, zerrez, eta, hau bide zuk esasun, Zeledon da eginon, hau altzazure juten, txe pareta baten da, eta da bastante oinezen bizu baina, aiateko, ara kriston pareta itzela. Eta, onda, urte batzu junitxan berta, eta bizkat bide errezabak egin eban, eta egin eban, 8. graduko bide batzuk eta egin eban, justa ikusten jendi holan patxu zobia eta ez da, eskalatzaiek ezautzen zuen, baina patxu zobia eta hemen inguruko eskalatzaile indartsu batzuk hori probatzen, eta behin esan noan, no, probatea, no. Eta, nivela, norbera badaki ze nivel dakarren gutxi gora bera, baina nik ez dut esaten, probatea nu eta egin nengot, da, prozeso luze bat. Holako niveleko bide bat etxeko, prozeso luze bat. Eta proban nien esan noan, horraz bideaz maite mindu nintzen esan, asko guztaztan. Eta urte baten proban eban, ez neban egin goraino, gero beste pasan urtin goiko aldin jausin nintzen 3 o 4 bidar, eta aurten juna eta presiño iripa egin nintzen, disfrutatea eta azkanin lortu neban bideetxi. Eta kriston bidi, kriston ona. Eta txapelketak nolakoak dira, ze esan ostezu txapelketetak ez dekozu aitzarik. Ez, izaten da, strukturak izaten di egurrezkuk. Eta ero heldulekuk agarraten dizenak izaten di normalen fibraskuk. Eta ekipatzaiek bidi pintxen dabenak, presak pintxen dabe, eta zujuteza, eta txapelketan hori gauzire aldan goren igotzi. Eta bastante ondo mogazta txapelketak, eta disfrutaroten gauza bat. Baina, bizka diferentire, porque aukera bat agazu bakarriko bi, eta batzutan jauzteza behian, eta ez da beste aukera ikordun da, saiakera bat, bi saiakera. Normalin bi bideo ten dit txapelketetan, eta ero finala. Eta, niri, aparte de bera txapelketetan parte hartu asko guztan gaztan bertako jendia esotit launak etxi. Azkanin txapelketak gexen emozten nahi izan da lagunak. Laguna asko esatutxuaz, eta harremotan ibiltzen ginen arutzetan utz, baina igual gaztetaz kontraxukin eta ez da gazu harreman asko, arrele katxarrak edara, ez da ize, pero puta seme batzutit. Eta pike gexa, igual gazteago ginen, baina ja edade bateaz harreman gexa gazu jendiaz, eta eskaladik emoen da bena honara, eskain konpartio etxezu bide eskalabi zen bidik, eta lagundu etxeza alkar, eta nik eskalan pioa launa itxuaz, eta hoxera gexen betena bena txapelketatik. Zenbat aldetan irakurri zut esaten eiaitxula inporta zenbaiaga iritsi basik eta bidean lotu duzuna, lagunak eta... Hori da, bai. Azkanen nik beti esaten dut, eta erosek kiroletan bakarrik nahi badozu emaitzak lortu eta onena izan, eta hori niri horrek ez nahu beteten. Eskalatzaien bolun bide gogorra betxio, txapelketan da emaitza horrek bakarrik ez nahu asetzen. Niri asetzen hau
bidaia guztik. Hasieratik amaiera, eta hor tartin bizitzezun gauza guztik. Lagunak ezautu, familia zeon, naturaz disfruta, leko barrizak ezautu, bidaiatu, hori dana. Nik eskala, esango bazan eskala, bakarrik emaitza nahiko gana lortu, eta hori izango bazen nire objektibu, utzitxeutuko nahan. Ez neban, ez nau beteten hau, prozeso guztik. Azkanen, oporreta, ani Andreas eta Labia soporreta banu gure viajiti eskaladakuk. Launak dakauena beri gazte izen, eskaladakuk, eta betikuz, eskalatea dan leko batea. Eta egualdi hona bati, o kondizineik hona bati eskalateko, baina, bueno, gustatzen asko disfrutati naturaz eta launakin. Nik alde engugultzut, igual, edo ikusirik, eta ez zaila zaila, baina ondaguta gazaga, baina amagute dago magizu gaztezen, aldaketa hori ere, antzemango zenun eskalada egiteko garaian, ez? Bai, bizkate lan sin filtro esango nahi, baina justo ondarrun eban bizitzen eta esatena, eskalateko igual, baneukan lagunak eta, baina ez da, izo falta etxen gaztan, eta justo topan eban gazte izen neskalagun onore Andrirana, eta hasiera bat enpetzen eban, juten bana gazte izea bizitzea, eskalateko aukera gexokiko, gazte izingurun eskalateko lego gexaraz. Eta esana, dana lagot ondarrun, eta gazte izea juguna. Eta, hori izan zen lehelo motibu, eta bigarna, neskalagunen eukan ezbertan, hori aprobetxango, eta... Ojo, gazteiz oso leku hona da, ez da broma, osea... Ez. Araba osure oso ona eskalateko lekuke kontutan eukitzen bazu. Hemen ingurun 40 minutun da gazu piloa leko arrixin eskalateko. Eta, aparte de eskaladi niri mendixe eukitzi urbil, eta gaina hiri bat dala Gazteiz, ez dala handi-handixe, bastante... Nik esaiten du gauza bat, Gazteiz dala hiri euria. Zergatu euri gildoa dago. Eta hotza, ondarro asko konparatu hotza bat, eta, nik niri asko guztan gazta, asko guztan gazta, eta esatzen ondarrun pixkat sentiuten itxan, como itxita morun, eta hemen sentiuten pixkat zabalagoa eta eskalateko aukera bezakat, eta zorionez etorren itxanin lagunak neukan esautzen jende asko, eta horrek asko landuztan bai. Así que ni hasiera bat ementzat amentxe geritxeko na. Amentxe da nire bizitzi bai. Esan dugu eskaladien ez duzula gaia gehiagi balogatzen batzuk eta bizipenak. Baina eskaladan ere elbururen bat edukiko zenuk edo duzu. Bai, elburu, zu azteza eskalaten, eta, nik nivela altzaten junitxan, baina esan, naturala, esan, hona hau nivelakat, eta nahi dut beste nivel batea aldu, nitzako beti izan gauza natural bat, nik beti prozesuaz bat disfruta izan dut. Baina, batzutan ez da, hause bidi nahi roten, hause maia nahi roten, baina obsesiona bai, nik ez dut sekule esan, onaxe nivela nahi rota, ia non eixo onaxe nivela jatena zen, sino que izan da prozeso bat naturala. Azkanen dakaten nivela izan da prozeso naturala. Inoiz ez dut bilatu X nivela jati. Beti saiatuna disfrutaten prozesua, hori bai. Batzutan ez da arza baino, jendeak izaten du. Egueza, zerrez, ailegeudan, agaz, bai. Ez, azkanen,
jo, arraunlasakin pasan dana, ero kiroletan pasan dana. Azkain, hon igual sare sozialetan eta ikustezu jendik etxen daben gauza golan kriston barbaridadi, igual Kilian Jornet, da didez, mendire juten da, eta etxen da, eta como, igual hain asko ikusten da, ez da moten hain gatxe izango da, niko lau gauza getxe, baina, holako gauza getxi, esfortzu handixe eruten dabe, esfortzu handixe. Ze honak gilea, eta ikekabega, eta musu bat denei. Bai. Olimpiadak jarraituko dituzu, ez? Bai, asko guztan. Bai, olimpiadak eta ero munduko txapelketak eta ni bastante frikixena eta txapelketak guztik eta danak eta ikustetxoa, bai, disfrutatxeat ikusten. Eta bai, ondala 4 urtetik eskaladi olimpikure, eta horrek eskaladia bombo asko motza eta jende asko hortixik esautura eskaladi. Lehen jende asko eskalatea, baina hon izan da askunde esponentziala, osea, pillo bat, eta bai, jendik, olimpiadetan eta eskaladi, eta hone zauna bara. Lehen, igual mendi ingurun eta kirolaxe basa, esautzen zuen zer zan eskaladi, baina hon ja jende normala, beha olimpiadetan ikusi irabenez, ezaguna baina kirol bata, bai. Asko gustatzen azte ikusti, bai. Eta adibidez, igual badiruke galdera oso zabala dela, baina agapeu gugozun lekutike, baina eskaladak zelekudeko olimpiak jokoetak. Zelekura garren? Bai. Evoluzio ez ezu? Bai. Nik usten dut bastante aceptazioi handi xeukira dela, Osa, hasieran prueba baten ben, eta entzune ban, izan zanela gexen ikusi zan kirola olimpiadetan, bai. Ze bastante kuriosure, enben modalidade diferentik hori nahaztu, eta hon nahi da behen bakotxe modalidade bakotxe separaen. Porque hasieran sartu zanin zan velocidadeko modalidadi, gero bulderra, dala paeta txikixe eta holan mugimendu gitxi, eta gero beste modalidadi zan sokaku eta danak batean biben. Baina eskanin, eske da, zelan zangotzut. Bulderra etxen da bena eta velocidadien biraen paeta, da, maratoniano bat ipintxi 1 metro korrikan etxen morun. Eta eskanin, espezialidade diferentiti. Orduan eblan irabe sakabanetuen. Eta adibidez aurtenen janin olimpiadak velocidadeko modalidadi aparte onda. Eta uste dut urrengo kuen bira, naia bulderra eta sokibe aparten gora be. Azken espezialistati, bakotxak beran modalidadi agarra eta espezialistati batzuk bulderrin eta beste batzuk sokako txapelketan, sokako modalidadin eta beste batzuk velocidadin. Orduan nahi dabe danak, bakotxa beren modalidadi eukie. Baina ni asko guztaren gazta ikusti, txapelketan. Plan bat proposetuko zu. Esan. Igual gutetan etxo, igual ez, zugu zure. Baina eskaladatik uguten ingo gaga, eta jongo gaga puba inakiren bizitza ezagutzera. Esan. Ze musika entzuten duzu? Ze musika entzuten den? Geixen radixu. Normalen etxin ez dute... Guta huieta zegane oso gaudi esan duzu. Etxin ez dute lan musika ekipintzen, normalen musik entzuten dut kotxinu zela, igual lanea banu eta ipitxu radixut, radixu entzuten. Gustaten gazta, gexen bat euskal musiki, gexen gustaten gaztana, baina danetatik entzuneik, danetatik gustaten gazta. Regetoi pixka gustatzen gazta, hori ez gazta asko gustaten. Begira, nire entzun dezake. Bai. Baina bokagina gola, regetoia sekula, Ja. A ber, parrandan, igual kanta bat obestu lan, tontuna getxeko da. Baina regetoi... Beste lan de todo. Jaki gaztea ezaga eta
ezazkoa esaten baloztezu, zanplasteko emango duzu. Ez, oso gaztina. Oso gaztiaga. Bai. Eta ogainik ibilbide sakona eta emankoa dekozu eta jakin gogoz ze gustatuko litzazuken egitea hemenik 5, 10 urteka igual egin gabe duzuna. Egin gabe da gatena. Bidaiatu. Bidaiatu. Bai, porque da gauza bat, bueno, eskaladia ez da zer ikusi xe, baina leko asko esautu goguagat, eta pilo bat lekoraz, eta kexen disfrutan dutenara bidaiatu. Familixi hartut, lagunakin bidaiatu. Eronoa, ez da, jomonetxake Greside, jomonetxake Estatu Batueta, jomonetxake Sudafrika, eta Euskal Herri esatu bai, porque Euskal Herri pilo bat txoko ederdaz, eta emoten dau kanpoa juti exotikoa barala, baina Euskal Herri hemen pilo bat txokoraz esatzeko. Nio gaina ezin nahi lagunekin napo bat intertzen Barcelona eta hau, baina gaina eta beti Euskal Herri zen. Ebildaz eta txoko pila bat hau. Asko. Batzutan ez dugu baloraten, baina, ez da inuna Indonesian zelako politxe, baina gero baloran bire, amendak nik asko baloraten. Nireto esaten egon. Gogila batzo, iruñan egon nintzen, eta oso eno pasano, eta jendeak begiretan oso como evidente, eta ez, osea. Claro. Bilatu bire leko bakotxa garren xarma, claro, saiatu bire, bai. Azukenik eta bagien usten dutxut. Lasai. Zuge kezkak bizigagain mundu honetak, zuge kezkak izango dituzu nomela den bezala. Zeno mu etortzen da gauego inakiren logelaga bere ametxetan zagetzera. Bizka galdera gatxea, Juani, baina ez da, niri beldurgexen emodeztan ara, nire alabin bizitzi, beldurre baino gexa da intrigi, ze bizitza mota eukiko eraben, porque ikusten dugu mundu bizkat zoratutela, eta gero eta gauza txarkexa pasaten dile, COVID-ana, eta lan baldintza gero eta txarra bati, eta laguntza gitxiara, eta etxe bat erosti kasi utopiara, eta esan dut, tio, nire alabik 20 urte garrela, 80 garrela zela nengora mundu, tio. Eta da, batzutan esan dut, ez nu pentsatea, eta que sea lo que Dios quiera, esan da. Baina, saiatu dira, nik esan dutena beti, bidin, bentsat disfruta da gauenaz, eta bakotxe zorion txuixati beran egoeriaz, da... Eta datozen gaztiak, azukagak egiese, esaten dugu, gazten osasun bezala, gatea, gaztea batzuetan guri, mila vuelta ematen dutue eta... Bai, normalin beti esan dugu, negazti, beti mobila, eta eze, atontatarás, baina gero beste batzuk, espero dauen mundu esan baitzi. Baina, gazte auskoraz bai buruaz eta argixat izenak, eta, gitxen ez horretxekin fidatu dira, beste batzu, lehen beba, jende ignoranti, eta ontxe beban gora jende ignoranti, baina, denetatita, bai, baina, bizka fede bizkat eukiko. Ni eskerritzen dut zuk niganako edukiduzun fedea. Bai, ez da ixe. Eskerrika esiko inakia itoitziagak eta egongo gaga. Bai.
bilaliko diego uso eta gube ikuslei. Bai, hoxe. Usoa eta besarkada da noi. Eskerrik asko. Agur.